gutxika, ari gara gure ibilbidearen amaierara iristen. Martxoaren 27an, goizerdeko 3:30 aldera helduko da. Korrika, Laudiora. Orozko, atzean utzi ondoren. Aurrerago, Asier Ramondo, tugu zain, Korrikak Laudion barrena egingo duen ibilbideaz hitz egiteko. Korrikako koordinatzaile nagusia izandakoa da Asier Ramondo. Ziur, kako interesgarriak emango dizkigula. Guazen. Eguerdion, Asier. Eguerdion. Bagoaz? Bagoaz. Zergara euskara beraz bagara, maixux eta erramunen herrian. Maitasun eskutiz Asier, aldapa gora, aldapa bera, daramat denbora luzea eta behingoagatik ematen du ibilbidea laua izango dela. Dirudien bezain erraza da Laudion korrika egitea, ala kontuan hartu beharreko gakoak daude. Hombre, Laudio berez nahiko laua da, eta orduan nekatzeko aukera askorik ez dago, ez? Baina, lateorra joan eskero eta beste kontu batzuk izan daitezke, edo ugartetik beti jeitzira tokatzen zaigu gehienetan. Baina, badaude olako gauzatxo batzuk ere kontutan eduki beharrekoak, korrika noiz pasatzen den, zein egun den, dolubin barikoarekin bat egingo duen, ez duen egingo, ze hor egon daitezke, azken orduko batzuk konpondo egin behar direnak, eta, udalarekin hitz egin behar da, edo bestelako eragile batzurekin hitz egin behar da, eta ikusi behar da, korrika zelan sartuko dugun herrian, eta biderik egokinetik sartu. Hau da, aldapak ez dira arazo nagusia izaten. Ez, aldapak berez Euskal Herrian asko daude, eta aldapa guztiei frente egin behar digu. Zu, Asier, korrikako koordinatzaile nagusi izandakoa zara, ze oroitzapen duzu? Korrikak uste dizun oroitzapen beti oso polita da, ez? Badaude momentu gogorrak eta momentu ez atseginak, baina zuk disko gogorran gordetzen duzun guztia atsegina da, beti izan da polita, beti izango da polita, eta korrikak eusten dizkizuna dira oroitzapen on guztiak, ez? Oso polita da, barrutik bizitzea zirraragarria da, bi urteko lana da, baina aldi berean ere oso lan polita da, eta ematen dizu aukera jende asko eta oso anitza ezagutzeko. Aurrera jarrituko dugu? Bai, nahi duzun moduan. Guazen ba. Zein da, korrikako koordinatzaile baten lana, Asier? Lana handia da. 2 urte lehena bazten da. Esan dut, amaitzen duzu korrika bat eta hurrengoarekin hasten zara. Korrika ez den urtean hasi behar duzu ibilbide guztia zehazten. Horretarako herrialdek eta lehentasunak bidaltzen dituzte, eta herrialde hori edo lehentasun horien arabera joan behar duzu ibilbidea egiten. Gero baukagu mesua, baukagu leloa, baukagu irudia. Hori guztia lantzen dugu korrika ez den urtean. Arroparekin ere urte horretan hasten gara. Petoak, babesleak, kotxeak, hori guztia korrikaren urtearen aurretik lotzeko konpromiso hartzen du koordinatzaile batek, bai. Orduan da hori, jende askorekin egotea, gauz asko konpartitzea, bidai asko atzera aurrera, eta bulegoan lana ere, badago delako hainbat kontu, joan behar direnak egiten, baimenak prestatzen eta baimenak eskatzen, egiten dugun ibilbidearen arabera eskatu behar direlako data batean edo besteen, eta beti daude gauzatxoak egiteko, gauz handiak egiteko, ze azken batean, hurrengo urtean korrikari dedikatu behar diozu denbora, ea behin aurkezpenak edo behin aurkeztuta, aurkezpenak egin eragile ezberdinei eta hori guztia, ez? Baina korrika ez den urtean, orain artean behintzat nigo nintzen sasoian, pertsona bakarra egoten zen horretan. Orain gaur egun lantalde handiagoa dago eta lantalde horrek ere hobeto kudeatuko duelakoan dago. Korrika antolatzea, kuadrilla, baskari bat antolatzea baino saiago da orduan edo? Nik uste baietz, bai. Ordu asko eta buruko min batzuk ere ematen ditu. Eta behin lekukoa bidean dela, nolakoa da kudeak eta zenbat furgoneta dabiltza bueltaka, zein da egin beharreko lana? Hor normalean hori, furgoneta 2 biltzen dira korrika osoan zehar, gauta egun, 24 orduz, eta gero beste furgoneta bat egoten da releboak egiteko. Lantaldeek dituzten txandak dira 14 ordukoak, orduan 14 ordu horietan korrika sarduratzen dira, gidatu, animatu, lekuko babestu, olako gauza guztiak egin behar dituzte, eta gero atzedenera doaz. Eta gero aurretik joaten da beti herrialdeko kotxeak markatzen baitie tokian ze ibilbide egin behar den, bai, ze furgoneteroek ez dakite Euskal Herriko ibilbide osoa, ez dute jakin behar gainera, eta orduan hori, bada jende asko ere implikatzen da horretan, ze azkenan lantalde bakoitzan ustut 9 lagundoaz, eta gero herrialdetan dabilen jende guztia, kotxekin atzera aurrera, gehi inguruan dabilen jendea bere herrira heltzen denan korrika prestatzen. Furgonetekin noizbait arazoren bat edo beste izan dela, komentatu ziguten AEK-ko, Amurrioko kideek,
malabareak egin beharko dituzue horrelakoetan. Bai, guk hoiei deitzen digu puntu beltzak. Bai, puntu beltza zergatik, pues furgonetas delako kabitzen hortik. Orduan antolatu behar duzu korrika furgonetak pasatu barik, ez daitezen furgonetak trabatuta gelditu edo istripu bat izan ez dezagun, eta orduan hori, aldez aurretik beti eskatzen dugu puntu beltz hori zeintzuk izan daitezken, jakinarazteko furgoneteroei, eta hemendik korrika ezin da pasatu furgonetekin, orduan zuek egin behar duzue korrika lekukoarekin batera, babesteko, eta ikusi behar duzue noraino, eta gero antolatu zuek ere, urrengo furgonetan non egongo dan zain, jendea eta korrika batzeko. Asier, egingo dugu aurrera? Bai. Guazen ba. Eren sugeren itzala, Santa Grazitikan, Zarra Kastelura, eta rigoraren auzolan. Asier, hainbeste urtez korrikako koordinatzaile lanetan ibili ostean, makina bat pasa dizu eta une berezi gogoratuko dituzu. Bai, badaude batzu, gainera orain azken urte hauetan ere telebista ibili denez 24 ordu ematen eta askotan lekukoa galdu, telebistara agertu ez, inoiz ere telefono hartu eta deitu bertoko eskualdeko arduraduna izan ez, non dago lekukoa. Galdu da, telebistan ez dago, eta eske okertu gara kales, bueno, olakoak ere gertatzen dira, pues gidari ere kales okertu, eta lekuko hartu behar duena korrikaren zain, eta korrika heldu ez, beste kale batetik sartu dalako. Olakoa beti egongo dira, eta egongo dira, ez? Baina, bueno, nik ustute hor dagoela ere korrikaren sarma, ez? Ez dakizu momentu bakoitzan zer gerta daiteken. Eta koordinatzaile lanaren lekukoa pasa ostean, nola bizituzu azkenengo korrikaren edizioak? Barrutik bizi dituzu, ez? Esan nahi dute ekidea zaren neurrian eta horren beste urte korrikan egon ostean, pues badakizu ere zurea ere badela. Eta ondo bizi duzu, baina bueno, egia dabe bai apurtzo bat alde batera utzen duzula, ez? Entonces, bueno, pues beste batzuk daude, beste batzuk edo horiek ere ondo egingo dute, horiek ere korrika sustatuko dute eta hasi eta amaitu egingo da korrika, ez? Korrika beti hasi eta amaitu egin delako. Orduan hori, ondo bizi dut, polito bizi dut, emozioz ere bizi dut oraindik ere, beti biziko dut, eta tripa guztiak ezagutzea ematen dizuna da, esatea, bueno, orain zelako lan aukiko duten, zen olako gauzak izango dituzten, obrarik ez dagoen ez dakiz zein errepidetan, ze bestela ibilbide aldatu behar, eta ematen dizuna da, hori, esperientzia horrek ematen dizuna da, jakitea zer egon daiteken momentu bakoitzean. Baina ondo bizi dut. Eta amaitzeko, aiaraldearroi, benetan interesatzen zaigun galdera, edizio guztiak kontuan hartuta, zein da zure abestirik gogokoena? Nik aukeratu beharko banitu hirurekin geratuko nintzateke, ez? Gozategiren 10. ediziokoa, Ferrin Muguruzaren 12. ediziokoa, eta gero 20. edizioan egin zuena Xabi Zabalak egindakoa Oreka DX-ekin, Afu eta holakoekin oso gypsia zan, eta hirurekin geratuko nintzateke. Asier, Berton agurtuko dugu elkar, nik aurrera jarrituko dut, eskerrik asko guztiagatik eta gozatu korrikaz. Bai, Bilbon ikusiko dugu elkar orduan. Espero baietz. Oso ondo. Ondo ibili, Asier. Bidaia ona izan. Bai, agur! Laudio atzean utzi dugu, oso interesgarria Asier Ramondok kontatu diguna, eta orain Arrankudiagara goaz, baina lehenengo Areta herritik pasatu behar gara. Eta orain, Aretako ibilbideari errepaso bat emango diogu. Joazen, kontuz Aretako oztopoekin! Puntu zehatz honetatik, martxoaren 27an, goizaldeko 4 eta 13an pasatuko da korrika. Maitasun eskutitz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Nagitxu basabiltzate eta ez baduzue korrikarik egin nahi, ez kezkatu, aiaraldean egongo gara zuzenekoa ematen. Ni neu, Izarofon Bellida eta Mai Ezautua. Eta gero, Basteritziako mutilak. Bagoaz Aretatik, orain Arrankudiaga Zoioragoaz, aiaraldeako azkenengo udalerria. Ea nork itxaroten gaituen bertan.